Eguerdion txorionetarrak, hemen gaude, Biteli eta Iturri eta beste bi errezetarekin, eta gaur osteguna den hontan, bakizue, errezeta birala direla. Eta nik atzoa aurreatu nahi dizun, Patrik, gaur, ez dakiz zerratarako dan. Osagai gehiegi ez dauzkat, baina... Baina, errezetia inda ekarri dozu, zigoan. Bai, bizkotxoa etxean aurreatu dut, lehenago etorri naiz, eta inda ekarri dut, indut izeko midrete erako bizkotxo horietako bat, baina gero badauka bere mamia honek, eta, zerbait egingo dut. Muntaketa agian ez da aterako bideoan egiten duen bezala, ze hor ere nik harrapatu izkioto ni truko batzuk, dena ez duela erakusten, eta, ez honi, gero zukingo duzun errezetan bai, ni pertsona horren errezetan batzuk inditut, eta dena die, Zer zate duzu, txartu atarako jatela? Auskalo, ni gehiagin hitzek fidatuko, jarraitzen duzu pertsona hori? Neria da. Tontxe hola egitxu da. Baitzenek iruzizan, Patrik. Nere Instagrameko errezta bada. Hori ere birala, eta gaur hori ekarriko ditu. Bi errezeta biral, aurrena txokolatea eta marrubikin, eta ero Patrina. Gopor batzuk ero erretilu batzuk urez bete eta izosten jarri. Bien bitartean, txokolatea Maria bainuan urtzen jarri. Marrubi eta jogurt musa egiteko, gelatina hidratatzen jarri, bestaldetik jogurra azukrearekin eta marmeladarekin nasi, hortik pixka bat berotu eta hor gelatina urtu. Gehitu gainerako museko osagaiei, esne gaina erdi arrotu eta batu marrubiarekin. Oskaioan sartu ordu beter gutxienek. Eta gero izango da, atara izoztutako moldeak txokolate berotan sartu, hori utzi gogortzen, eta hor lortzen dugun txokolate moldea, bete jogur kremarekin, marrubiekin, eta txokolate bizkotxoarekin. Apaindu eta zerbitzatu. Orduan, asmoa da hori, lehenko eta bain, izozgaioan dauzkalde dengo, hartu ditut, eta gopor batzuk, berak egiten duena, gopor luze bat honen bizkotxoa egitekoa, urez betetzen du, eta ero sartzen ditu holan, bi sardezka, horrela. Akordatzen zaratzo ikusi nagoela nik hori? Bai, eta haunok sartu da hemen da. Eta nizitzen dago gopor batek ure sartuta da, bi sardezkakin hor gai. Bai, kontua da, asmoa da, hau, betetzen da izosten danean, atera ingo dugula horrela, jarriko dugula hemen, eta hemen izango dugu, molde honen berdina izotzarekin. Txokolate urtuan sartuko dugu horrela, buelta emango diogu, eta txokolatea hotzarekin, izotzaren hotzarekin, gogortu ingo da. Eta gero hori erabiliko dugu ontzi moduan mus hau sartzeko barruan. Nik inditut, esan dagoa, espada txikiak bebai, horrelako bi inditut txikiak, sartu ditut holan bi goiara, horrela, eta gero haber nola ateratzen diren. Ateratzeko froga indut aurrena berotu inbardea pixkat, eta gero atera. Ze bestela itxazitea geratzen da, ja ni pausuak trukoak azaltzen nahi naiz. Eta gero, bestea, hurrengo pausuak ez ditu jarraitu. Hor arte bakarrik egin dut. Hemendik aurrerakoa, zer izango den, Patri, ez da egin. Ontxe deskubrituko. Horia, txokolatzea behintzat hemen, Maria bainuan, desente hemen lauta obleta daude. Hau, urtzen jarriko dut, eta esan dakoa. Jungo naiz, gure, jogurt musa eiten horretako, honek, gelatina xaflak urrotzetan hidratatu ingo ditugu, eta ingo dana, esne gaina ja, hau, hotza daukadala, izozgaioan izan dut, gopor hau. Hemen, erdi arrotuta utziko dut, ez dut arrotuko guztiz, erdi arrotuta, eta gero jarraituko du, hori, jogurra, marmelada, azukrean hasten, eta, zea ateratzen den gaur. Errezetia itxen, zigorrek gaur erabiliko dauen bizkotxua, txokolateskua, da Mildred estilokoa. Eta horrela dauka izena, ze lehen Izeko Mildred. Lehen Izeko Mildred, basaben marka bat, ez? Nik ez dut ezagut. Bala, hor, haindi. Bai. Hau marka horretakoa da, Izeko... Gaur egon bitu, hau da oso tipikoa, urtebetetze festetan. Eitea, holan, gurpil batzuk moduan jarri honek gaieta borobilekin, eta tren antzeko bat eitea honek. Horako, jenteak imaginazio pixka eta ematen dut. Jarraitzen du marka horrek, Enak eixen, betzatzen izan zala, estatu batuetan jaio zan marka bada, 50. markadan, eta pentsatzen dut, hango gauza bat izango zala. Beraz, hemen beba izaltzen da. Bai. Ez du sekula ikusi. Benetan? Benetan, zerixo eta entzun bez. Dau kiwiana, marrubiena, marmolatua ere badaukat, Benetan. Biteli, Deskubretzen ari zara netako mundu bat. Ales, ez aio zerbait, mesedez. Bera izatau. Beraz, goxua da, nik ez dakiz, bizkotxua beti danik etxian egin dut. Eta ezagutza itxudanak badie, orako
kartoizko lan paketetan etorten dien, nahasketak gero esaten da benak hori urakin nahasi arrautzekin, eta gero bizkotxuak itxeko, baina holan bizkotxuak jain betxu. Enak isen aukera hori zauenik. Beraz, zigorrek erabiliko dau, 50. hamarkadan jaixo zen marka bat izan zen, Estatu Batuetan, eta jatorrixa dau bunt keikean. Dala, bunta da holako bizkotxo bat, bakitzue honek moldiak izaten dienak erastun formakoak. Bai, edo borobila dienak eta holan. Bai, eta erdixan holan zulo bat da, horti datoz. Eta horrek aldi berian, datoz, pastel batetik hau irakurri biot, Google Hupf pastel batetik, eta da Alemaniako eta Austriako juduek mendietan kozinau zabien postre bat. Googleek nahi dago esan kaputxa, edo txanoa, bai? Eta Hupek nahi dago esan salto in. Eta honek itxeltza referentzia legamixai. Legamitxa altzatzen dalako, da salto itxen dalako. Beraz, Google Puff. Batzuk, egia da, izen batzuk gauza batzuena gero, janari batzuena gero, zentzuna badukate, baina beste batzuk esate oso, letxe, nondik eta dute horren izena, ez? Beitu, legunean izen nuenean lehenko astean izan zen, hau sekretua, horrekin... Izkirazarrakin edo tarrexakin? Ez, baina gero hori espeziara biltzen gorria. Atxiotea, zuaitz horri, inglesez deitzen diote, musua margotzeko... Espainetakoa? Bai, Espainetakoa. Baina, inglesez, Espainetako... Lipstick tree. Deitzen diote. Koloria gatik, gorrixa zalako eta horregatik hortik. Baina horrek badauka zentzua, esatuz, imaginazio pixkatekin, baina zentzua badauka. Baina hau, txapela saltoa, txapela txiribola eta 3 triple salto mortadela airean, Txapela saltoa, formia badauka txapelana, saltu altua dalako. Honen antzerakuak izango ziren Italiako Pandoroa, dala, hau zera ditzen da Italiako bestia niri gustatzen jatena asko. Tiramisu? Ez, pastela, gabonetakoa. Hau, bizkotxua. Bai, txokolate holan apurra. Panetone. Bada, panetonean oso antzerakoa, Pandoroa. Eta bebai, Frantziako baban oso antzerakoa, baina honen bixon jatorrixa guztiz ezberdina da. Ez negaina erdi arrotu dut, olakoetan beti gaztatarta bat, betiko egiten duzunean, arrotuta guztiz baino, erdi arrotuta gero hobeto nasiko dalako gainerako osaiekin. Eta hori ningo ditu dena hemen, jogur marmelada, eta azukre altza. Marrubi mermelada, ez? Bai, hori da, marrubi zen esan. Jogur mermelada. Ez, jogur mermelada tingo du, ez, hori, marrubi mermelada, eta hemen zaporea zuen nahi duzuena, Vale? Eta gero, honek bizkotxuak, Mildreda, Bunda, eta honek oso onak izaten dira, azkenean harinak die, mamixa bebai daukie, puntu honian, eta moskortzeko baleixo daue, beste pastel batzuk bai osatzeko, itxatxitzen die, berez, asko erabiltzen da pastel mota bada. Naiz eta Patrik ezuela ezautzen. Hau da, amaik ikustekoa gaude. Eta bakizu zein dau zure bizkotxoriko lan geixen gustatzen gatzuna? Ni egizan hau, beti iritzen zei pixal lehortzea. Hola, nizen, kafesniak inda holan hartzeko. Lehorra? Ez da ematen lehorra kanpoti bentsat, ez? Baina, trinkoa da, niko trinkoa da, eta egon zen, zei batien, nik horatzen ez, urte betetze festetan da beti jartzen zutela hori. Intzazu, bizkotxo bat egitea horren beste kostatzea alda. Eta gero egia trenak eta iteko oso originala dela eta polita dela, eta umei asko gustatzen zaiela. Baina nien nahiz izan holan oso, kiuian nago zua zen, ezberdina, eta holan gaina berde aldera eta holan botata, baina... Zu klasiko hau eza. Ni betiko bizkotxua, Ni geixena gustatzen gatena da laranjana. Ez dakit hemen txorien joten, baina niramak beti ditzen dau laranjana, eta gainera botatze hotza orean, birrintzelakoan, laranja oso bat, holan asalbarik. Eta orduan geratzen da oso umela, eta mingotz puntua badauka, azkenian, badau marmela dau, laranja mingotzera izaten da, hori da, laranjaren atal zuria barrukoa daukalako, eta horrek egiten du, orduan, errezeta hori ni badukat, eta oso goxo geratzen, baina zu esan duzu, kafes negabe ere ondo jaten da. Nik esan dut, errezetia ez talan iramana da, hau ez, sukaldaritzako robota, eta bertan datorren errezetia. Bai, hori bereiek eskatu zidaten niri, marka horrek
Beraiek atara dute? Beraiek atara dute. Tramposoa. Eta gainera ez dutzu zuri izena emon, ez ebes, Ez, baina bana, lasai. Baina ni hori, edo limoian bizkotxua hola nabi jogurrekin ikendana, ez dakit, niri bizkotxo kontutan klasikoa gustatzen zaizkit. Bueno, hemen, gelatina desegin behar du. Horretarako, nahi eta nahi ez, beroa behar du. Hemendik, hori, bost bat koiaraka gero hartuko ditugu, berotu ingo dugu, eta dagoeneko hidratatuta daukagun, gure gelatina xaflak, guztuzu hemen, askatu ingo jut, buelta mango jet. Hauek, berua dagoenean, hemen urtuko ditugu, eta gero berriro ona. Eta gero garrantzitsua da, ondo nahaztia, gelatina denean irikitzeko. Eta gero izango da, hau, gure esne gainakin batzia. Olako musak egiteko, edozein, oinarri moduan hartzen duzu hau, ero mascarpone gazta bat, edozein, gazta krematxua betiko gazta tarta egiteko, izango zen jogurra beharrean hemen gazta krematxua, gero azukria, guk jatetxen egiten genduna betikoa, gelatina xaflak esnetan urtzen nituenik, esne pixkat, bota ona, nazu, esne gainakin, eta gero, azpian, gaietakin indako oinarri horiek, bizkotxo bat, ostorea nahi duzuena. Eta gainetik marmelada bat, frutu gorriena, eta hori da, klasiko handi bat, betiko iraungo duena. Bai, eta ze ona, gainera. Bai. Gero zigorrak erabiliko ditu apaintzeko ahabi batzuk, ahabiak kolore politxa euskana, gainera hor, jaten ibilidea eta esan dio ona dauzela, ez? Bai, batzuten ez da suertatzen beti hain, bai, oingoan erragataria. Baina batzen batzuk apaintzeko behar dut, Bai, lasai. Bakarri nahi nagoen, hau erditxik erakustia. Ze behitxu. Adibidez, gertatzen da beste fruitu gorri batzukin edo, beste basafruituekin, adibidez, beltza dira barrutik edo gorrixak, hau bakarrik geruza da urdina. Kanpokua. Bai, kanpokua. Gainera, honen geruzan, tamaina da milimetro baten 2.000. Osa da, milimetro baten, baina askoz begutxi hau. Eta horrek gutxi horrek ematen duen kolorea, pigmento moduan asko erabiltzen da, ez? Bai, pigmento moduan da, itxen batzue honen irabaiaki bat, imaginau zema kolore hartzen dagoen, baina barrutik ikusten zu txurista berdeska dela. Orduan, abian horrek, ematen dutzana, geruza, da argizare geruza baten ondorioa. Bai, eta horrek atxikitzen dau, urdin, more, kolore hori. Hau ondorioztatu da bienak, izan die Bristoleko unibertsitateko ikerlari batzuk, eta oso pozik dauz bere aurkikuntzakin, ze esan dabe, etorkizuneko margua, honekin enleikera, da orduan, askoz be jasangarrixagoa izango dela, eta askoz be naturalagoa. Hau, pigmentu hau nola baite ataratzia, eta argizari geruza hori, hori artifizialki edo naturalki sortzia. Naturalki, bai. Bueno, gari batean iken zuten mugen, antzina beha atartzen zituzten. Hor, izan ginen, Alberto nuntzan, La Palma nire izan zen, hor ikusi nuen lurra, are ezberdinekin, ez Tenerifen izan zen, hor teide inguruko magaletan jasotako are kolore ezberdinak erabiliz, eiken zituzten gero, herri bateko plaza guztia, marrazkiak, kuadroak izango hasien moduan, kolore ezberdinak erabiliz. Hau da, are ezberdinak, 6 are ezberdin, eta gero, are hoien nasketatik ateratzen zituzten beste koloreak, eta egin zituzten, kuadro bat izango basan moduan, baina, tamaino erraldoian, eta dena zen, aria juten zirela, botatzen pixkanaka, eta, ikusgarria, ze artista dan jendea, eta hori, azkenean, lortuta dana naturalki, gaina are horiek gero berrera bilitzen zuten, eta hori orotaban erustet izan zala, eta ikusgarria benetan. Hemen, ja dagoeneko, gelatina berua zegoenez, urtu zaigu, erabiliko genuke agarrak irekin behar duen bertan, agarra 2 minutu irakiren izango genuke, eta oin, gehituko duguna, eta adaska batekin ondo naziko du, ze nahi duguna da gelatina guztian ondo zabaltzia. Baitu, lehen esan duzut koloriana, abixena, eta egisa da, elikadura munduan, industrian, batez be, oso garrantzitsua dela kolorian hautaketa. Ze horrek itxen dau, geixo saltzia. Produktu baten koloriak baldintzatzen dau kontsumitzailea 185an, produktu bat erosterako garaian. Berez, garrantzitsua da, eta hori markek eta badakixe. Orduan, nik ez dut izenak esango, marka larrei handixa die, baina ziur, etorten jatzula burura,
zeintzu diburuz nabien berbaitzen da, ziur, zuei etxian be. Adibidez, nik marka bat esaten batzut, hau janari askarrian inguruan, edari azukredunak eta gorrixa. Gorrixa azkenean, emozioen kolorea da, ez? Pasioa, oso kolore deigarria, debekua bebai adirazten dau, pasioa, emozioa, gozea. Ja. Eta, etorten lan batzuk burura, ez? Batzuk aukeratzen daue, hori kolore bezala, deigarrixa dalako, eta zuk segitxuen aukeratuko zinulako. Ni gorrixak inoen arazo bat eukindu. Kotxe ba nahi nuen, eta nuen nahi gorria, karo. Baina Ferrarik ez du beltza saltzen. Gorria behar roman da. Badau bestia. Bai, nik beltza nahi dut. Maradonari inzioten, eta $450,000 bakarrik kobratu zizkioten, baina beltza inzioten, eta niri, oin badago beltza, behitu lehen ez, Maradonak lortu zuen. Eta iritsi zenen bakur zer zeukan? Zer? Kasetea. Benetan? Iristen da, Laro eta 6ko mundiala irazi ondoren gixajua da bere Ferrari beltza, uste Ferrarikoak tripa jaten egon zirela. Eta musika jarri bez. Eta hartut sartzen da hi. Si no tiene que ver radiokasete! Eta bialdu zituen popatik hartzera danak, eta asarratu nintzen. Baina Ferrari beltza, berari. Oin ja bauen dago, betxo. Zu gorrixa jartuko zinen kotxia? Bastante... Gaina, bagizu, segurua, ez da aldatu da, baina lehen, segurua, kotxiko segurua, gorria ero beltza basan, igo iten zan. Hori mito bat zan, ez? Nik usteot ezetz, nik usteot hori egia dela. Herri arrotu hemen ez negaina, gehituko diogu jogurra. Nik usteot hori egia dela, eta gaina, segun ze kotxe markero, abiadurara, deitzen zuela, baina nik uste hori egia zala, Uneko ezin dizute zan. Hombre, argi da, ni autokarabana gorria egiten badute, berdin zaila, horrekin poliki jungo naiz, bai, beti. Doan abiaduran. Eta 600 gorria baldin bada, segurua. Baina, horre baduke nik uste zer ikusia gau ez gutxeo ikusten diren koloreak direlako. Eta nik uste istripu egin zabala lotuta edo... Bueno, dana dalako. Baina, kolore eta gauza batzukin... Bai, erlazionatu da. Adibidez, laranja esaten daue adizkidetasunakin, orduan zuk produktu bat edo leku baten, teoria baten marka laranja izaten bada, bertan denbora gehiago pasatzeko gogua aukiko oso. Adibidez, marka baten inoiz ez dela erabiltzen, da urdina koloria, elikadura marka baten, Ze horrek esaten dau goziak kentzen dutzula. Zuk imagina holan ze marka dauzen, ezagunak, hori, marka urdina daukenak. Adibidez, berdia bai, berdia osasunakin dau oso bilduta, oso lotuta, eta zehose osasuntxu aldera baldin badoia, berde kolore aukitzen dau, edari freskagarriak eta hori gorrixakin, horixakin bebai, janari eskarrak gorrixa eta horixa hola nahi gustartzen ditu. Ni hain urdina zerbait etorri zai gainean legunean, hitz egiten lagun batekin, isoskia egiten dituela, eta umek zenbat isoski, potxoki isoskia eskatzen duten. Eta potxoki isoski uste urdina dela. Izki, gainera urdina da kolore bat, guk elikadura mailan behintzat naturalki ez dana sortzen. Orduan, itzen dago artifizial modura, berdia, igual erlazionatzen dugu barazkisekin. Orduan zuk ikusten bazu isoski bat berdia, igual alda izan ez dela deigarria. Kiwiana, te berdearena, batzuk sartze hotzi berde koloria, kolorantietan. Baina berdiak atzera itzen dutzu, baina ez hain baina urdinak, urdina ez dago ez. Orduan? Ez, pentsatzen nahi naiz, abiekin ero zerbait, morea urdina aldera igual jungo zala, baina ez dakit nik, Badaukate, urdin ilun ikutua badaukate, Lehen gure taldelanek esan duzku, badauzela YouTubeen olako bideo batzuk, egun bat, janari horia jaten, egun bat, janari berdea jaten, bogeita lau ordu. Janari urdina aukeratzen badaue? Goze zilda. Ez dakit, ikusiko, ziur ez ezetzen dala zehozer eta... egongo dala. Oinez, behintzate ziur. Patri, nik oin behar dudana da, izozgaiuko hotza behar dut, eta ekarri behar dut izotzak ero horrek, txokolate urtu zaigu, eta hemen urrengo pauso egiteko, baina honek gorputza behar du. Nik uste duzu oso likatsu da, baina honek gelatina xafla dauzkanez, oskailuan ordu bat ero bi pasa ondoren, gorputza hartuko du, eta erengo duguna hori, mauka batean sartuko du, eta honekin betetzen jungo gara, marrubiak ere moztuta eukingo ditugu, eta oin dator, momentu esaten dena, kritikoa txuri.
bueno, guk gehiegi eskinen fidatzen, eta espada, ja, egin du froga, atara dugu, bloke, hau geneukan olako gopor bat, izostuta, sartu dut hemen, eta ikusten duzu ja nola gogortzen ari dan. Orduan, berez asmoa da, hartzen da horrela, hemen daude antena, hau da Patrik ikusten, hau nokutzi du hemen izoz gaiuan. Bueno, zigorri izan da. Oina. Gaina, kendu inbinauen, ekarri binauen ona, da esan duzu, hori gero biot. Bai. Mercedes ez kendu. Lepi txapela. Holan, eta, oin iten dena izotza, otzotza dagoenez. Hemen ikusten da. Bestea, aguaratxo bat atratzen dut. Horia, pixkanaka, gogortzen doa. Nik platerra hau espada ere izozgailuan izan dut, eta ea nola, gero... Utxikotzen dikola. Bueno, horrelako zerbait da, berak egia daiten duena, horrelako luzenga bat, eta oso, gero, ikusten da moldetik aterata. Nola atera duen moldetik, hori ez da ikusten ba, espada. Orduan, beti esaten duena, hauek, errezeta biraletan, ni badakit urrengo errezeta Patrikin behar duena ateratzen dela, ez? Hori atatzen da, ez? Hori bai, benetan. Bueno, hemen utziko dutulan. Vale, hor perfecto. Vale, eta hori itxengo du pixka gogortu arte, eta atera aldudan, eta hemen txokolatea bindi, badukego beste ez da zenbat eiteko. Musa gogortu da, ja dagoeneko hemen daukat maukan. Hau, honek harriko dut. Eta marrubiak mosten joango nahi, zegero inbar dituguna da, hauek beti inbar ditugu, gure ontzi hauek. Oso, no? Segona. Laben txiki bat, Patri, atatzen badizu, marrubia mosten nota. Pentsatzenen hori igual atarateko. Bai. Bai, igual bai, Horako batekin antzik? Sortzen bozu? Ez. Bueno. Esaten du, bago. Errezeta viral hauek, ez dakinik egun oso itxoinin barko da, azpiko ura urtu arte. Eta presa, iri bitxartia marrubia garbitzen noa, Presa gabel, zukin baduzuna, atuan nasa. Donutza jan, Patri, atuan nasa, eta jandonutza, lazai egon. Jandonutza, ez jandonutza. Ez jandonutza. Ez jandonutza. Ero jandonutza eta hau ezingo duzu janeta. Ze, ontxe, Bristoleko unibertsitatetik Kaliforniako unibertsitatera. Eta beste ikerketa bat atara da, eta hola, janari ultraprozesatuak eta janari azkarrak, kaltegarrixak dira, genekixen. Baina, ontxe, oso kaltegarrixak dira, batez be, nerabezaruan, ze nerabiei itxendotziena da, euren garunan garapena, bereziki kalte egin. Eta horrek itzen dago gainera, memorixan olan ahalmena, nabermen kaltetu. Hau da, hau jaterakoan, hori, txarra dala. Baina, eta zein, ultraprozesatuak orokorrean esaten du, ero esaten du... Ez, ultraprozesatuak esaten dau. Orokorrean, dieta holan koipetxu bat, eta sukreduna eramatia, gauza bat da, puntualki jatia, beti esaten duguna, baina horako dieta bat eramaten badozu, kaltegarri izan daikela, eta horrek adikzioa bebai sortzen dauela. Zure gorputzien. Zaskenean, hori jan, da segitxuan horiek ez dutzu nutrizionalki elikatzen. Orduan segitxuan goze izango zara berriz, hasiko zara berriz olako txarrikerixak jaten, eta gainera garunarako txarra diela. Hori memorixan da txarrak, azukriak, ikustatut hor burrukan. Bai. Zuk entreten. A ber, magoak zeiten dute. Ikusen zuleen bizta, bestaldera holan, zuk entreten ditu eta ni bitartean hemen burrukan ingo dut honekin. Eta, bakizu, alternatiba moduan, pentsatu dana lehen da, esan dut, espada askatzen, hemen argi dau, holako saflatxoak gero ingo ditu dela. Eta gero inaldu dela, muntatu aldut, hau xerra da moztu, gehi hau, eta gero holako milorri antzeko bat, ero zerbait atarako da. Txokolatia, bizkotxua eta marrubi musa eta marrubiak gaizki ez da geratuko. Ez da agertuko, horre bideoan agertzen den berdina argi dago, hori ikusten dut, hoin dizik esate dizuet ez, baina bueno. Nik ikusi daukate horako trukuak eta, baina globo batekin. Baita, eta hori pum miten dago. Baina gero plastiko hor garatuko jatzu orduan itxatxita. Itxatxita, emango diote koipen batero. Ez da. Zemen, berez, itxoingo du, pixkat urtu artean urtu. Itxoingo da, kameratik kanpo igual egingo burruka, da ez bat ataratzen... Ez, utziko pixkat,
Hau, azkenean, pare bat minutuan ero, bien bitartean ni bizkotxoa moztu dut. Oso garrantzitsua da, nola egiten duzuen. Labana garrantzitsua da beti atzamarra gainean jartzea, indarra progresiboki egiteko. Bai. Horrek, markak dauko, errazioa olako fina izango dalako? Ni olako fina da batzen bostia? Bada trinkoa. Bai, bada trinkoa. Baina xamurra dela berian, Nahi dut esan, nik asmoa da, olakoa moztu, eta gero horren barrena, berez, betetziak geruzakin, ez? Marrubiak, gero marrubi eta jogurren musa, eta gero bizkotxoa, ez? Holan geruzaka, eta gero ontzian, ez dakit, nik aurkeztu nahi nuen, horrela jarrita, izango esan txokolatea, gero apainduko nuke, holako botoi batzuekin, eta abi batzu gainean. Baina, esan dago, utzi guzue pixka eta burruka egiten honekin, hile lehor gaiu batekin ematen bat ez txokolatea gurtu ingo da. Dana dalakoa, gero kontakotza guzeitzen dagoen. Atara di, azkenian? Bai, arrazai genaukan. Itxoin esan dugu pixkat urtu arte, eta urtu denean, askatu dira, hemen pixkat ura lehortu inberri izan diogu. Eta oin esan dakoa, hemen, geruzaka montatuko dugu, lehenko ingo dugu lan marrubi musa, ingo dugu denei. Gero moztu dut laukitxotan bizkotxoa, hemen eta holako atal batzu botako izkio, marrubiekin eta nazi da, eta hemen imaginazioa bakoitzak nahi duena, baina gero kontutan izan da janin bar dugula, orduan, goxo. Oso ona. Nik albiste batekin botatukot, zigor, eta lehenko gurean irakurri naben, 57 urteko gizon batek, ekidien zaben, bihotzeko bat, emosotzan, baina bera konturatu zen, zezaukan erloju adimentsu bat. Eta horrek abisatu inziola, ez? Pozo gabe geratu zala. Pozo gabe geratu zen, los hauenean, da horrek intxotzen dei, eta horregatxik, urgentzietera joan zen, eta, bizitza salbatu sotzien, orduan, ez da gutxi. Gaur egun uste dut, olako badaola jentia, pulsoa hartzen dizutena, ez? Hemen eskumuturretik. Beti esaten dugu, teknologian inguruan da, beti kexaka eta olako gauza, baina dana ez da txarra, behitxu gauza positiboa guai badauzka. Eta egisa da, gaur egun, olako aplikazio pila bat dauzela, neurtzen da bienak, gure pultsua, gure kirolan errendimendua, gure loa, menuak, dana. Eta dana behai neurtzia, purrat gaixotasun bihurtu lehikela. Hori da. Baina, egisa da, kasu batzuendako, ona atara dela. Hemen nik, Bilbon badago, aplikazio bat atara zuten Well deitzen dana, eta azkenean da, animatzen zaituela, egunero kirol pixka bat eitera, taldean gainera jendearekin geratzeko aukera izaten duzu, eta, horrelako ekimenak eta gazte, eta gainera jende gaztea, hemen euskalduna, horrelako garapenetan eta daudenak, eta, politxa. Eta batez be, motiba, badago jente batez, ni, kirola itea, kosta iten, motivazioa behar dut. Jente horrendako, horrendako gauzak, nik uste dut, ondo daudela. Hoi gutziko ditut horrela, gehiago ez jarriko, hau, pixat handia badanez, honi, jarriko jo zioten, marrubi izateak, berez, egiten duena gero, hau, oskailuan sartzen badu, pixkat berriro ere gogortu ingo zaigu, eta ero, nik hori bestakit nola egiten duen, moztu egiten du, erditik, eta luzetara, ez da gizugu nola egiten duen matxatea eta marrubi pastel hori, ikusten dira, marrubiak hor moztuta erditik, eta ez dakit, nik horren besteraino, ez dut, posinao, atara ahal izan dudalako. Ez da gutxi. Ez da gutxi. Baina, behitu, oin, platertxo bat, horrelako jarriko du, Patri, ataltzen bai oso platertxo bat. Luzenga? Txiki baten, razioko egingo du bat. Hau. Hori bera. Eta asmoa da, orduan. Bitu, goitxiko lan zabaltzea. Klok. Hemen jarriko dugu olako botoitxo batzuk, marrubi eta jogur musarenak, eta noski, abiak, nola ez? Bakoitzari, bat, abi kontuak izan ditugula, jarri marko ditugu. Abi moreak. Hori da, eta eze geruza zenbateko, eze fina zan, geruza asalana, eta, hemen daukazue, gure, marrubi eta txokolate pastela.
Miteli. Igual, koia handi batekin apurtuko. Eman. Bai, ze txikiak geruza gogorra bat geratu zaitzit. Maiuat. Lortu dugu. Eske txikixekin etzan atarako. Baitxo, nik, hau nora doa, hundiakin, horren besterako, ez da izan. Ale. Hume, han. No so goxua, Ez pikatu iten du, Patri, disimulatu. Nik bat du, hobeto baina arrautza batzuk, holan, ez? Ez da, jogurrakin, jogurra daukagun ontan, arrautza jogurrakin, olako zerbait. Hau ez, Alberto. Hori bai resta, birala polita. Bai, gaurkoan, urtean ja lehena eta azkena, denboraldi honetan, errezeta birala hartu dut nire kontutik. Jepa! Nire Instagrametik. Nik hartu dut datorren ostegunean bat zurea. Baina birala iten bada bakarrik, ze nik normalian, aukitze ditut visualizazioak. Birala zenbatetik aurrera da? Bada ozen bat? Milioitik gora. Milioitik gora? Eta 17.000 bada... 37.000 baina visualizazioak milioitik gora. Bai, horretako da birala. Orduan, honek hartu ditzu, eta beraz, ekartzen dut, eta azkenean, nik uste dut, arrautzan gorringua, dariola, eta horrek itxetagoela gehiago. Jogurrarekin, Patri, ze kombinazio da hori? Turkian nola janten da, hau da, arrautz turkiarren errezeta. Jogurta, olixuakin, limoi baten birrindurakin eta berakatzakin nahasiko. Arrautzak galdarrestatu eta azkenik zartagin baten gurina urtu eta piperrautzakin nahasi. Plater baten oinarrixan jogurra jarri, arrautzak gainean, saltza eta perrexiakin zerbitzatu. Berez, oso gauza simplia, han Turkian jaten dela gozari bezala. Pentsau? A ber, gero, egia da. Gozari nahiko potentia da. Sartu naiz eta 15. mendeko haunek Sultan Otomandarrek, hau ja, gozaltzen omen zutela eta ordundik gaur egunera arte iraun badu zerbaitegatik izango da, A ber, ez Patria Gertza, baizik eta, badaukala bere zergaiti, ero. Bai, badauka. Eta, antza, nasketa hori, jogurraren azidotasuna, zu probatu duzu, zuk esango diazu, ez dakit hemen, ez dakit kombinazio ondo dago, ez? Oso ona dau. Egisa da dela saltza bat, tzatziki antzerakoa, ez dauka luzokerrik, baina bada oran jogur saltza, ezkenean dauka olixua, dauka pipero, saltza hau da oso ona. Honek ematen dio, gainetik ematen dion, ez, hau berua doa gero gainean, ez? Gurin berua. Hori da. Berez, hementxe, hon egongo zan, puntua galdarrestatzeko arrautza. Bai. Ospinik aukeran, nik beti esatu aukeran, ospinik hobeto ez. Eta nahi izan ez gero, beti badakizue, opor txiki baten, katuillo txiki batetik, baina hemen arrautzak freskua baldin badira, hauen nahiko freskua direla ikusten dugu, ze ez da ia ireki, ez dugu zetan ospini bota behar, ospinak egiten diguna azkenean da, zuringoa pixkat bildu egiten digu, ez? Hori da, baina bestela, zaporaldetik nik ospina botatzekoa basarete, gero gopor bat eukintzazue ondoan, urarekin, ur epelarekin, gero epela jan behar baduzue, urrotzarekin, eta garbitu esaten dana, pixkat ur garbitik pasa ospin puntu hori kentzeko. Etentxe txigor ikusten dozu, sua jeitxidot, bestela piperautza segitxon bebai egiten da, orduan, hau izango zan gero, gainetik daraman saltza gauza bat, oso simplia, gurina, eta piperautza, kasunetan gozoa, ketua. Gero Turkialdean bebai pikantia gustatzen da, baina gu kasunetan gaur ez totzau botako. Berez joango gara, jogurtakin. Alde batetik hau, prest. Hau, nun baita ezagutu zen, probatu zen un bidaia ematen, egazkinen baten, eromantzi zuten, hau? Liburu baten. Bale. Liburu baten daude, eta ni gustau jaten olan erreztia ze itxura deigarrixa zaukan, errexa zan, ze arrautzak eta jogurta eta holan beti agutzen etxetik, ez da holan, eta piperautza gurina, ez da holan espezia diozula, edo holan zapore arraron bat dala, beraz esan nahen. Hau? Ez, egazkinetako esaten nuen, bihar uda azten danez, da jende asko, bidaia, egazkinetan da bidaia asko ingo duenez, eta hor beti izaten da, ez? Nik nire esperientziatik, egazkinean jan izan dudanean, normalean ondo jan izan dut, ez dut?
ez dut espero ere niri hegazkinean ematea Hori, ez dakit ze jatetxetako lango menu bikain batero. Handik uste bizitzan be, espektatiba aukitzen bazu, ez baduzu espektatiba aukitzen, danak ez dutzu atzera itxe, baina karozuk, espero badozu oso ondo edo zure ama bezalako menu bat jati hegazkin baten, ba, mutil, ez da lekua. Ez, da lekua, ba, bueno, tripa betetzeko, txarra ez egoteko, ze gozua, zaporaldetik esateko, bueno, haizu hona da, askotan, baina oinarri askotan berdina izaten da, hor, boloñesak, pasta olakoak asko izaten da, arrozarekin zerbait, eta gero, saltzan doan zerbait, normalean oiaskoa ero haragia saltzan, eta hori izaten da, hori normalean horrekin, arrozarekin, eta horiek, Patrik esan duena, ona egoten dira, egia da nik gu txiluekin Ego Afrikara joan ginenean, bueno, hor, hegazkin konbainakoak promozionatu nahi zuten, ego bultzatu beraien lehen mailako klasea, eta hor, bueno, nik aukera izan nuen, Alberto datzea juntzien, eta nian aurrian, Alberto, hegazkina berak aterrizatu zuen, berak hartu zuen lur, beraik. Eta kontua da, ez dut esango jatetxe batean moduan januela, baina bai, dotoriagoa zala atzean jatea baino. Eta batez ere aurkia, banakakoak. Zigorren tamainoarekin gainea, ura niretzako zen. Zuetanik, Patri, biogia sartuko ginen horretzan da. Orduan, luze egin da, zabal egin da, ni lo seko jo nintzen, orduan, ondo da. Oso ondo. Hementxe, berakatza, gero lima apurtxo bat, edo limoia be, altzagu jarri, birrindura, olixua, eta gatza. Hau da gure oinarrixa. Beraz, olixua be hemen txaukat. Berrexa, arrautza bekatateko, inda modila. Bai, hori, sua itzali dut, arrautzena. Eta hola, eske simplea da. Ikusten duzu ez daukala misteriorik, horregatxik igual, gozaltzeko, egisa da? Hori da, gozaltzeko, misterio ondien, hau gozaltzeko? Ez, gozalixa, egisa da, gazixa dela, baina hemen daukotzu eguna azteko gauzarik onena daukotzu gantza ona, oliba olioa, jogurta, esneki bat, arrautzak proteina, eta gero ogixaz, ogixakin nolan zerbitzatzen da. Nik lehen gunean nitxon honek hamburguesan ogixak, hortik nauzkan pila bat, eta esan dut behitxu. Nik, egia esan, erresa hartuko nuke gozaltzeko hau, inglese jaten duten black pudding, odoloste hori, babarrun horiek eta hori baino, errezauz hartuko litzaidake hau, hori argi da, bestea... Ni zurekin ados nago. Jogurta, alde batera. Arrautzak atarako itxugu bai. Eta gero plater batean, ero... Hemen txea, euskatu... Goporretan, ero? Bai, gopor txikitxo batzuk, edo guztiñezko... Hori guztiñezko katilutxotan, bai, ikusi izan dut. Bueno, nik enuen ezautu hau, gure zuzendari jaunak ero agian ezautuko zuen, 60. hamarkadan, eta hori urtetan, hegazkinen bidaiak eta zirenean eta holan, horre bultzatu nahian eta antza, nahiko, nahiz eta bidaia ez oso luzea izan, jateko aukera egoten zen, eta nahiko jatordu esan dezagun, desenteak ematen zituztela. Gaur egun, espada bidaia bat oso luzea izan, ez dizute... Bau konpainia bat, lengunen Kopenhagera joan nintzen eta esan dutzun, horrek beti, nire gustatzen gat, txokolate satitxo bat ematutzen. Naiz eta, eralditza ordu batekoa izan, baina eskartzen da. Bai, hori bai. Ze ez dutzu normalien ez dutzu ez ematen orduan, honek beti txokolate ematu dutzu eta... Txokolatia hona dau. Bai, hori da, bidaia luzea espaldin bada, behintzat, janaria, baskaria, bafaria edo ez dagoten, eta, hoize bai, karrotxoarekin pasatzen dira, eskaintza ezberdinak egoten dira, eta, hori bai, urrea izango basan moduan ordaintzen duzu, baina, hori bai. Beste, ondoko tabernara, hangoian zaudela. Nahiko zail. Orduan... Mentxik uste duzu zelako soso dauen holan ez, txurixa, gero gainean txurixa, eta ez otzun erakarriko hainbeste. Gehiagik ez, nik holan ikusita hori esango, bexamelakin atera alditago, holan, bexamel bari... Edo, ez dakik gaixuen dako lan janarixa ez, galdarrez datuko dago arrauz bat, eta holan txurixa zehose, ez egisa da ez dotzula asko be erakartzen. Habitxo, ataratzen baztazu koiaratxo bat, gero saltzia botatak, perrexi apur bat, eta arrautza gorringo holan ogi batekin guztitza. Bitxia hori, hotza, beroa, zarrautza epeladoa. Bai, kombinazio desberdinak. Kontraste desberdinak. Hori da, perrexila. Osea, bertzalia gehatu zaigu noin bai, berdia, gorria eta txuria. Eta hontxe, markatzen baztazu, arrautza apurtu dingot aurkeztu.
Baizera. Bai, ez? Iteli, Ez. horren aurkeztu. Bueno, bale, lehenko aurkeztu. Era, sartuko diozu horren, txof, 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 txof. Arrautzak, Turkia erara. Arrautza, kasu honetan. Bai, arrotzak, txak, hemen, a ber, Hartu basatitxo bat. emaion. Eta... Ogillakin, haurek behoitxu. Bai, oixak, oione. Igual geixagin jo, beitu. Ez. Atara da gorringua. Eta, hola xe, txof. Eta, danakin? Baina, txokolatia eta ero. Kombinazio, na? Saltza goxua daula. Hola, Eta jogurrakin da puntu bat, Bai, ez da? Ni asko gustatzen jat. Eta... Gustatu da, benetan. Ulertzen dugu birala izatea, ez? Bai. Ba, bueno, pixar, azte bukaera, zigor. Bai. Bueno, bihar. Aztean bukaera, ostirala, eta Zigor Iturrita, Patrizia Beteli, hemen izango gara bisok, basuentzako bi errezta goxo prestatzen. Izan, Agur.